Ni ez naiz errepublikako lehendakaria izango, baina eraikiko dugu errepublika hori. Baina nik lehendakaria ez dut izan nahi, ni segurtasun sailburua edo. Nik agindu nahi ditut, holan, matxisten eta homofoboen kontrako gauza batzuk. Egur pizkat banatu orain gu egurtzen gaituztenei. Eta gero ja listo. Baina errepublika eraikitzen egongo naiz alpie del caño. Nik uste dut gaizki ulertu dugula aniztasuna, iritzi guztiak onargarriak direla, ez iritzi batzuk, pertsonen askatasunaren kontrakoak dira, orduan ez dira onargarriak, eta gizarte heldu batek eta gizarte sano batek iritzi bideetatik kanpo eraiki behar du bere burua, eta hori nik oso argi daukat. Gure dugu jai herrikoiak. Gure dugu jaiak izateko denontzat. Nahi dugu jende guztia ondo egotea. Konparsek egiten duten lana infinitoa da, ez da ikusten egiten duten lan guztia, baina ikusten denarekin disfrutatu dezakegu, ez? Eta Bilboko jaiek daukaten parte hartzea, egunero gastronomia lehiaketetan konparsek daukaten implikazioa ez da gaua bakarrik. Da egun guztian dauden gauza guztietan konparsak dira jaien arima eta lortzen dute jaiak izan alizatea guztiontzat.